Kaixo, niaren Pablo naiz, galdera bat egin nahi dizut. Nongoa zara zure eta zure emaztea? Bueno, ni naiz Lizarraga Ergoienakoa, eta nire emaztea da Eibarkoa. Galdera bat egin nahi dizut. Nolakoa da zure herria? Nire herria niretako oso polita da. Eta dago, leku batean, lurrak ematen duen bezala dago dena mendila, eta sartzen dagoela, eta daude hiru herri txiki, guria da txikia da, eta Dorrau eta Unanua. Dago beste herri bat ere izena duna Lizarraga Bengoa, hori da Benkoa, hori dago Sakanan, baina ja Aralar bastarriak. Kaixo, ni Nerea naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Norekin bizi zara? Bizi naiz nire Andrearekin, hemen, eta Donostinde, orain bizikia bilok bakarrik. Ditugu hiru ume, bi neska eta txekina mutila, baina ja bat daude, bakoitza bere etxean, ezkonduta daude, eta ja, bizimodua bizi da. Kaixo, ni Lilia naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Noiz etorri zinen Zarra Kastelura bizitzera? Orain dela 40 bat urte gola. Baina etortzen izan nire Andrearekin. Nire Andrea da hemen hazitakoa. Jaio egin zen Eibarren, baina hazi egin da Karkastilon, Zarra Kastelun. Orduan beraren tankera izan du da, beti onuntz torzea. Eta zengatik etortzen da onutz. Alde batetik gustatzen da bilo asko herri jau. Baina baita ere badauka beste arrazoi bat. Bere osasuna ezurretatik eta hola gaixo egoten da. Orduan hemen pixka bat hobeki egoten da Donostian baino. Kaixo, ni Leire naiz. Galdera bat egin nahi dizut. Zertarako etorri zinen Zarra Kastelura bizitzera? Niri asko gustatzen dakit ere bai Karkastillo. Eta gustatzen dakit kanpoa ere bai. Atera eta ikusi soroak zer moduzko gauzak ateratzen dean sorotik. Eta orduan oso gustorako eta naiz. Badete bai afizio bat gora jotzea. Larrate, eta Larratek esan du hori. Esango zen, bere izena jarri zioren garaian, leku bat dena larrez beteta zegoena. Horregatik jarri zioren izen hori, Larrate. Dago beste toki bat bai, hemendik gertu, Saso. Eta Saso esan du sa, goikoa eta so. Esan du soroa. Badago de bai beste bat, izena berdina, handia, eta ura da sosa, eta berdina ez da, baina antzakoa bai. Kaixo, ni Pedro naiz eta galdera bat egin nahi dizu. Zertan ari zinen txikitan? Txikitan, hori garrantzitsua da, niretako. Txiki-txikian nintzanean, saiatzen nintzen asko txoriak harrapatzea. Txori kafiak ikusten dituan garaien, arruntzak kontatu eta pixka bat zan nire hobi, nire jolasa zan. Joan nintzen, jarri nion kafilaren gainean eskuba, eta ez nuen heldu, ez nuen txoriari heldu, baina jaso nuen eskuba eta sube bat saltatu zan bera. Hortik aurrera, ja ez dago kafilari ez da behitu egiterik. Gure etxea da, etxa bat, Sakanan bintzet denetan zarrena. Arzeiak esan du dira etxe askotan, baina aldaketak esan ditu. Aldi batean saldu arteiak, berriz edo jendu, berriz ere jarri, eta hori zen baina gure etxea da, baina pilo bat, generaziones da generaziones, daukan arteiakin saiatu dianak eta beti faltatu gabe. Eta, ni txikian izanean, faten izan axuiakin, ardeiaik eumiak eukitzen joan gareien beti eusten aurreako saiatzeko zarra jendu eta gaztea jarri.
Eta orduan, erauzi, esan nahi du, ardileai umeak jendu, eta esnia, ardila asuiaren amari ikendiore esnia jendu. Eta ja txikilak ez dira txikilak, eta haik jan egin behar dute erak buruz. Nik hartzen nikoen noik eta ematen nikoen basora. Eta goiz, eta iruzkeria begotzen hasten zangarien etxera. Itzalean gordetzeko asuiak. Eta arratsaldean gauza bera. Iruzkeria jetxi da basora. Kaixo, ni Ismael naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Zenbat seme alabak dituzu? Bueno, dauzkat bi neska eta mutila. Lehendabizikoak dira neskak eta txikiena da mutila. Mutila de saiatzen da, Fernando bezala, umeari eskola erakusten. Eta bai, eta Zarrenade, bai. Zarrenade da funtzionaria, baina dago Frantzian. Dago hemen Pirineos, baina bestaldia. Dago Toulousedik gertu. Eta berade saiatzen da eskola erakusten umeari. Kaixo, ni Lucia naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Nola hasi zinen lanean? Lanean esateko gehiago eta txikitatik gane. Eskola faten ginean bakarrik elurra egiten zuanean, norbaldi txarraza egonean. Zabaldiak ozkortu nizanean, panizan lanera Donostira. Egon du nizan hasiran pinturan eta gero mendian de bai, en los Alpes franceses egon du nizan 9 hilabete lanean, eta handikan geroz nire arrebak hartu zuan restaurante bat. Donostin, eta azkeneko urteak han egon du naiz lanean. Kaixo, ni Raúl naiz. Galdera bat egin nahi dizut. Non ikasten zenuen? Ikasi euskara, nire hizkuntza. Guk ikasi dugu bakarrik euskara. Gure etxean ezan beste ezertxo de esaten. Bakarrik etortzen zian saltzaileak, batzuk fruta, beste batzuk beste gauza batzuk, eta haik esaten zuten guri abesi de reiz da hablar ese txapurrial, gure hizkuntza eren zatzan txapurrial, y habléis en cristiano. Kaixo, ni Hugo naiz eta galdera egin nahi dizut. Zertara joaten zera Donostiara? Ni bizi naiz Donostin, han egondu naiz txikik, hasi gaztetatik hasita, 18 urtetan panitzen lehendabiziko aldiz, nauzkan izeba batzuk, nire amaren aizpak bizizidanan. Eta handikan hasi nintzen lanian, eta ala saitu ezan dudet. Eta orain bizi naiz, hori jende zaga bezala jubilatuta, pensionista, eta urte erdi bat Donostian eta beste erdi bat Zara Gaztelun. Kaixo, ni Oiane naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Noiztik zaude jubilatuta? Nik lana egiten nuen restaurante bat zan, eta egin zuten saldu. Orduan nire faltan azken jubilazioako edadia helatzeko 8 hilabete. Eta egin zuten nire tokian beste bat jarri zuten. Eta niri esan zuten, zu, zure denbora lana egitekoak pasatu da, eta jubilatuta zaude. Eta orduan dauzkan 64 hilabete pasatxo. 65 dagoeniken helatu gabe. Kaixo, ni Marta naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Noraino maite duzu euskaraz? Baino izugarri asko. Asko maite dut, zegatik ikusten dut, aberastasuna daukana oso handia da. Kaixo, ni Miguel naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Zer nahi duzu edo, obesana, zer espero duzu etorkizunean?
etorkizuna ikusten dugu gogorra da, heldu dela. Baina saiatu egin beharko da. Eta, nik ez dakit, nola esan, baina saiatzen baldin bagera, aterako gara. Eta saiatzeko, joan beharko gara, atzeko puntan ez jarri, lehendabiziko puntan. Kaixo, ni nola naiz eta galdera bat egin nahi dizut. Nori gonbidatuko zenioke Coca-Cola bat hartzera? Coca-Cola bat hartzera? Fernandorekin oso gustora, zengatik egoten dira, geren hizkuntzan, geren kontuak, geren gauzak esaten, eta gaude gure ambientean.